Doni Baneluitzunen joan den igandean, 450 bat ahaulari lehiatu dira Urdazuriko uretan, Gipuzkoako ligaren kondu antolatua zen Batiel estropadaren zat. Ordulariaren kontrako lasterketak, zeinetan Gipuzkoako taldeen artean, tokiko Urjoko elkarte antolatzailea ongi ordezkatua zen. Urten etxeko estropadaren zat piskat errekorra dugu eta bederatzi Batiela atera ditugu, maila desberdinetan banaturik. Da gure klubaren dinamikaren seinale eta urtero piskat mendatzen ditugu ekipako purua, beraz hasiz 12 urteko gaztetxoekin, seniorak arte maila kasi guzietan baditugu untziak. Traineruak baino tipiagoak, Batielak arrauna irakasteko erabiltzen dituzte batez ere, 4 arraunlari sartzen dira antzigabe patroia, elkartasuna eskatzen duen kirola. Baitugu adibidez guk gure adinean 5 entrenamendu hastean, beraz piskat fisikoki zaila da, eta baina gero talde ona bizki ona bat dugu. Ongi zen eta behingoz Doni Baneluitzunen egiten zen. Hastapen zaila ukan dugu, me gero ongi pasa da, ziaboga ongi lortu dugu eta ongi ditsi gira. Helduek ere emaitza polita lortu dute. Estropada bizki gogorra, haizean izbazen, korrontea, marea beraka. Eta bizki gogorra, bina ongi. Bigarren postua lortu dugu, 4 segundura, beraz kontent. Ondoko Batiel estropada Tolosan iraganen da helduden igandean.